Txepetxa eta azeria. Txepetxa ikusi duzuelez, hor lehen kantatu dudan abestian, eta ez badizut ipini jar dezatela. Kontua da, txepetxa nahiko errespetu bako txoria dela. Ez da oso errespetu, purtsua bere kaxa da bilen txoriet oietarikoa da. Eta azeria berriz, dakizuelez, azerikerietan dabilena, eta basoko jauna, bere ustez, basoko jauna. Eta behin, joan zitzaion gure txepetxari, izan zion, txepetxa, mesedez, errespetu pizka bat, eta behintzat niri errespetua zor didazu, ze hemen basoko abererik handiena eta indartzuena naiz, eta errespetagarriena. Txepetxa, venga, utzi da zu bakean. Txepetxa, mesedez, bestela, jango zaitut, utzi da zu bakean, bitu, azeria. Gauza bat esango dizut, zuk zeure burua handitza daukazu, baina gauza bat esango dizut. Nik, gauzarik errezena ere, zu baino hobeto egingo nuke. Zer esate baterako, txepetxa? Ba begiratu, ura edaten ere, zu baino gehiago naiz. Edo non, zu baino ur gehiago edango nuke. Txori sistrin horrek, ni baino ur gehiago edan, baina zer dinozu? Bueno, zer jokatzen dugu, nahi dozun moduan. Betu, hau jokatuko dugu. Nik irabazten badut, esan zion txepetxak. Bakean utziko nauzu ni eta basoko txori guztiak, bale? Bueno, nahi duzuna. Eta non egingo dugu apostu hau edo non egingo dugu froga? Zatoz nugaz. Eta astiro, tipi. Bajatu eta bajatu, ona. Itxasadarrera eraman zuen, han. Itxas bazterreko, itxasadarrera. Eta esan zion, txepetxak azereri, hor daukazu ura, hasi edaten. Jakina, azeriak, sartu zuen bere musturra uretan, eta hasi zen zurrut, lehenengo zurruta darako, baina, txepetxa, ze urmodu dau, ura ezin da edan, ura da ez da, ba, apostu amentxe egin behar dugu, ura honetan, ez bazaude prest, galdu duzu, beste remediorik ez, jokoa da, eta hasi zen zurrut eta purrut edan, alizan zuen moduan, baina, gure azeriak ura edan arren, gero eta ur gehiago egoan bere inguruan. Eta berak edaten zuen amorruz eta gogoz baina, gero eta ur gehiago bere inguruan. Eta gero eta ur gehiago, halako batean badinotzo txepetxak, baina zeria, apostua, ura edatea da, ez ura botatzea, eta zure inguruan lehen baino ur gehiago dago, zer egiten ari zara? Ba, ez dakit nik edaten dut, baina, ez dakit, zer pasatzen da, basok ez duzu edaten, zukura bota egiten duzu. Horrela zutsi behar izan zuen azeriak apostua, eta txanda, txepetxarena. Txepetxak, sartu zuen mokoa, hantxe, eta handik denbora garranera, txepetxaren inguruan, gero eta ur gutxiago. Harik eta itxasadarrean, area besterik ikusten ezen arte. Hauriz esan zion txepetxak, zeri, ikusteok? Nik, zuk botatako ur guztia eta gehiago edan dut, erreka ere utzitu egin dut eta. Antzer, belarriak makur, bueltatu behar izan zuen azeriak, bere basora. Ordutik aurrera esaten dabe, basoko abereak, animalia parkatu piztiak, basapiztiak, askotaz lasaiago bizi direla. Eta kontatu dautzu edan hau, egia bada, partikeran gorde. Eta gezurra bada, ez atera partikeratik.